hartu, lastana. Bueno, ama. Azkar. Egunon, ama. Egunon, lastana. Esnea? Bai, mesedez. Noiz edukazu zerezko azterketa? Bihar. Gero Jonerekin atratu naiz. Ze hor dutan. Ama bitan edo horrela. Vale. Zure logelak batu atzera baino lehen, Bai, ama. Ba. Kamiseta hau. Eta praka hauek. Agur, ama. Jone. Aupa. Eroskira goaz? Vale. Zer erosiko duzu? Igual jogur bat. Badakizu non daude? Ez... Igual que- hemendik. Lehen hemendik zeuden, baina igual aldatu dituzte. Galdera bat. Non daude jogurtak? Beitu, hemendik zuzen eta ira. Vale, eskerrik asko. Begira. Josi hemen zeuden. Kaixo, neskak. Kaixo. Zenbat da? Euro bat eta 15 zentimo. Vale. Eskerrik asko. Bale, ba. Join, Agur. Agur. Erekin joango gara. Vale. Hor zeuden itxaroten, ez da? Bai, begira, horiek dira. Venga, bagoaz. Bai. Jone, Ainhoa! Kaixo. Aupa. Zer, joate zineten gu gabe? Ikasi duzue biharko azterketarako. Ez que Maribelek oso zailak jartzen ditu azterketak. Ja, bera. Bueno, neskak ni joan behar dut. Oso berandu dela ja. Agur. Agur! Gabon, ama. Gabon, lastana.